ezustean agertzen zarenean. Zure zalan babesean sentitzen nintzen. Baobabs Will Destroy Your Planet taldeak, talde nafarrak, pop eta india jorratzen dituen talde nafarrak argiaren abiadura diskoa plazaratu du, haien bigarren lana da, eta segidan kantariarekin, gitarrarekin hitz egiteko parada izanen dugu Eimar Uberetagoena egun honetan ongetorri. Eskerrik asko. Bueno, eta zorionak zuen bigarren lana kalean delako, argiaren abiadura, zergatik argia den abiadura? Azkenen nola esan ditu gehan iken batez ere ez, uztailaren erdialden erabaki genuen diska grabatzea. Bagenituen hiru ideia, baino guztiz osatu gabe, letraikan gabe, eta guztuan zeharrin izan dugu ia diska osua. Iraileko lehenengo astean grabatu, eta urrian 8ako ia master askutan genekan, ez? Eta horretik anbizkat argiaren abiaduran jungea. Dena den, kantak ehundu dituzue, azkeneko 2 urteotan, bigarren lana duzue, baino duela 2 urte egin zenuten azkenekoa, beraz, denbora izan duzue, 2 urte hauetan, pesatzen dut, konposatzen eta ensaiotan. Askoik ez. Zurea da kantua egina genaukan adibidez, eta gero hau entzuten egan hau erdi egina, eta besti deia gehiago, baino ez dugu asko konposatu 2 urte hauetan. Bueno, soinua entzun bezain pronto, Britaniako doinuak datozkigu. Bai, azkenin... Hori lortu nahi zenuten? Bai, azkenin gure referentziak dira bertako taldiak ez, Beatlesetatik, bai, Oasis edo Stone Roses, Ocean Colorstin horrako gauzak entzutik asko, eta hori dira gure referentzik. Bueno, eta zuen berezitasunen artean, bestea ingelesez kantatzen duzuela, ingeles batuan. Ingeles batuan, bai, oso itxia. Oso itxia gainera. Bueno, aldaketak ere izan dira taldean. Bai. Azkeneko 2 urteotan zer aldatu da? Batetik musikariak, zenbait. Hasieretikan genukan Mirentxu hasi integrista modun, gero kanpoa juntzan lan ikia, gero Darina sartu zen, kanpoa juntzan lan ikia, eta diskoa konposatzeko garaian abuztun geren eneko bateria eta bilok, eta, justo grabatzen egin janean, erabaki genuen bai gehiago sartzea eta sartu da Amaia sinte jotzen, eta Txemi gitarra jotzen. Beraz, instrumentu batzuek indartu dituzue. Bai, batez ere uste eta asko ze gitarrerogoa dela diska hau, grabatzeko garaian denboa gehiago izan dut, gitarrak apaga eta arreglo gehiago sartu ditut, eta defendatu hartzan zuzenian, eta Txemikin kontatu du. Bueno, pop eta rockera egin duzue gehiago, india atzean utzi duzue, non gaude, zein da etiketa gaur egun, Baobabs Will Destroy Your Planeten? Indiare azkenian popetikan oso agertu dago, ez? Ez dakit nola esan, nahi deun nahi dugu eta gustatzen zaiguna, listo. Oso ongi, entzun duguna, sarrerakoan urrazpiko tanta, eta segiden entzunen duguna Hater abestia. Bueno, zer kontatzen duzue letretan? Egunerokotasuneko gauza dira, ez? Azkenian ditugun kezka, sentimendu edo beldurrei ez daude protesta handikan, edo ez dago. Hater, entzun dezagun abestia, apur batean. Kolore gorrizko larrosa guztiak grisez margotu ditu. Zerua urdin da, argi gehiegi da, lainotuekin nahi dut, horrekin amesten dut. Gertaeren betxa beti irakurtzen dut, lotara joan aurretik, ta maitasun filmak gogokoak ditut. Baobabs Will Destroy Your Planet taldeko Eimar Uberetagoena daukagu gure artean Euskal Herria irratian. Gogoratu dezagun zuen lehenengo lana Abbey Roadenen grabatu zenutela, Londresen, baino gertuagotik ibili zarete oraingo honetan. Baina Aberin estudioetan Iñakiarenan etxean. Beraz, Estelarrira joan zarete. Bai da. Ezarra onduan, antxa bertan grabatu da. Bueno, grabazioari dagokionez, zertan aldatu da lan egiteko manera?
Aurrekoan egun batean grabatu genuen diska osoa, eta izan zen dena oso zuzena, bertan grabatu 3 batea goizian, atxalden gitarra arregloak eta ahotsak, eta orain berriz asko denbora gehiago izan dugu berriz joteko eta lan gehiago egiteko bertan. Bueno, diska borobila da, itxura guztien arabera, ala ematen du. Hola sartu hartzan CD sartzeko lekun eta borobila sartzen. Bueno, CD-ak ere desagertzen ari dira, viniloa bezala, ez da? Bai, bueno, ez dakit viniloak bueltan dare, ez? Bueno, ez dakit itxaso horretan bizitzeri baute daukazuen musikariek. Zaila. Aldatzen ari da musika entzuteko manera. Bai. Baina, bueno, zuzenekotan azkenean da guk ematen lekua, gustatzen egun lekua eta oain tokatzea. Azkeneko urteetan, holtza gainean, zuzenekoak ematen, kontzertuak ematen, etzarete ibili, hortik ere urrun. Bai, baina, bueno, zerbait berria aurkeztu nahi genuen zuzenean ere, eta oain diska dauko eta oain hasia ez, zuzenekotan. Bueno, zuen aurreko estiloa, ritmo azkarra, gitarra laguntzen dutelarik, sintetizagailuekin atmosfera berezi bat, ahotsei gorpua emateko, nolabait emateko. Hori lortu duzu oraingo honetan ere, gogorrago esan duzu aurretik ere nahi zenutela apur batean. Bai, baina oraingoan sintek adibidez asko indar gutxiago daukate aurrekoan diskoa baina, ez? Aurrekoan kasu askotan estribillo ikatzean eta sartzen genituen sinte melodiak estribillo jungo zian lekun, garrantzia handia zuten lekun, ez? Eta bain berriz gitarra eta hotsakin gehiago landu dudana. Gitarra ere ekarri duzu bai, gaur, eta nahiko genuke zure zuzeneko kanta akustiko bat ere gozatzea, talde oso etortzea eta sintetizadoreak hemen sartzea nahiko lan izanen genuke, horretarako nahiko zaila litzateke, baina akustikoan abesti bat kantatzeko behintzat eskuzabaltasuna erakutsi duzu, eta horixe gozatzera jo nahiko genuke segidan gitarra esku artean hartu, eta nahi duzunean eman egurra. Zein da prestatu duzun abestia? Gogoan kantua. Gogoan kantua, zer kontatzen duzu bertan? Elkarrizketa bat azkenian, gogoan duzun lagun batekin ja ez da ona, ez? Oso ongi. Beraz, gogoan, Baobabs will destroy your planet, Eimar Uberetagoena. Elkartu gara arrazoie garriz entro baten ta saiatu gara mundua ulertzen beldurra zaitut ikusten gaurkoan eta zer duzu eriotzaz luze hitz egin dugu gertuegi bizi izan duzu askotan galdetzen zara zer dagon ondorengoan erantzun hain izuke orain duzun kezka errautsa baino askoz joan intzenetik galdetzen didazu bakarrik izketan ezin zaitudaztu gertuegi bizi izan zenun azkenian galdetzen zinan zer zegoen ondorengoan erantzun hain izuke gordutz
zenun kezka errautsa baino askoz gehiago zara gehiago zara gehiago zara gehiago zara. Ederra. Mila esker Eimar Uberetagoena. Aurreko diskoarekin batera bideo ere egin zenuten, New Yorkeko irudiak ziren haiek... Izan maketa, lehenengo maketa grabatu. Hori da. Ez dakit orain, disko berriarekin ere bideoklipik egin duzuen edo ez? Oen goz ez da batea, boaki nola joan batez ere izan darrozoia, baino bateako dugu. Dena den, zuk irudiaren munduan egiten duzu lan, bai, eta kamera eskuartean duzula ibiltzen zara batetik bestera, gainera, horregatik hain beta gutxi musikarentzat? Baita ere, bai, azkenean zaila da ez, lan eta musika konpaginatzea. Bueno, irudiez hitz egiten ari garela, Eimar nahiko bitxia da ere diskoaren azala, nork egin du... Edmundo Irujo irindarrak, ilustratzaile. Bueno, eta ilustratzaile honek zer adierazten du, zer marraztu du? Bada astronauta bat goitik bera erortzen zen kaida libre esaten duen bezala. Ze, bueno, sentsazioa hori izan da diskoa grabatu denean horren azkar junda dana, azkenekila nola jungo ginen eta batez ere sentitzen ginen hori kaida libre. Jakin gabe beran zer da hon. Bueno, eta beran zer zegoen, oinarririk bat zegoen. Bai. Azkenean bai atera da oso gustoa gatu gara diskoakin, eta bain pixkanaka bai aurkeztea eta tokatzea, eta zemuz. Bueno, aurretik ere, 2 urteetan zehar, beta gutxi izanen zenuten musikarentzat, baina joan zarete ehuntzen eta oinarri bat ere egiten musikarentzat, konposatzen, zuen nola egiten duzuelan, elkartzeko betari badaukazue lokal bat? Bai, astero saietzea elkartzen lokal batian, atxaldetan o gauetan o denboa daukaunean, eta, bueno, gero lan itxiko orduan, eneko idazte izki letra gehienak, disko hontan biok idatze edo, baina gehienak beria dira, eta gero etxean lantzen de taldetenian musika, eta gero hoi lokalian jartzen du pixkat komunian, ez? Bueno, erresuma batura etengabe begira zaudetela, esan diazu hasierakoan izen propioak, ze talde dituzue erreferente eredu bezala zuen lanean? Ba, garbi daun horietakoak ni uste dela Stone Roses, ez? Eta gero, bueno, estilo hortakoak, eta gero atzakare jondazako Beatlesaino, azkenean Beatlesan ia dana aurkitu dezakegu. Gero ere, nahiko gazteak zarete guztiak. Bueno. Beraz, oraindik ere taldea garatzeko bide luzea badago. Denak, 30 urtetik angorakoa gara denak, Beraz, 40 urtetik gertu baten bat, horren gaztiak, baina bai, saiatzea gaura behatzen. Bueno, rock radikalaren eremu hauetan ikusten duzue, zuen estiloarentzat tokirik, gero eta gehiago entzuten du horrelako musika estiloa gure jendeak? Bai, pixkat irekitzen nahi da, zaila da, iken dugu estilo bat, euskeraz igual entzuten duen jendea ez da hotxuta, eta estilo entzuten duen jendeak ez da hotxuta euskeraz entzutia, ez? Oso ongi, amaitzeko beste kanta bat aukeratu dugu, zurea da. Zer kontatzen duzu abesti honetan? Bueno, askotan erabakiak ez daudela, hau adibidezaneko nada ez, eta askotan ez daudela erabakiak gure esku edo beti daude kanpoko gauzek ez. Eta horri, gero ere bai erabaki kantu hau bukatzea danlako pixka zubia aurreko diskatik honako zubia da, sintek eta garrantzia daukate, eta gaina nahiko animatu da, así que... Oso ongi, honekin despedida. Baobabs Will Destroy Your Planet taldea kalean duela azkeneko diskoa, bigarrena, hien ibilbidean, argiaren abiadura. 9 kanta bikain eta entzuteragoaz, azkeneko hain zuzen ere. Zurea da, mila esker eta nahi duzun arte estimatua dago. Bai.
Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.